Baina kontua da, nik uste lehenengo galdera da, zergatik unkitzen gaitun musikak, edo zergatik sorrarazten dizkigun hainbeste sentipen, ez? Ta erantzun errexena da, garun osoa erabilaraztea behartzen digulako. Garun osoa jartzen da martxan musika entzuten gaudenean. Noski, entzumenaren arloaz arduratzen dian zatiak, hori fijo. Ze belarriak erabiltzen dituzu musika entzuteko. Mugimendu sistemak ere, ze nahi eta edo nahi gabe, erritmoa eramaten dugu. Eta badirela eskuak, badirela oinak, gerria mugitzen dugula, edo zer gauza, kontua da zure, nola, ez zaio, sistema motor, ez? Mugimendu sistema, martxan jartzen da musikaren erritmora, konkretuki, sinkronizatu egiten da. Memoria pizten da, baita ere, ze, bueno, baldin eta abesti ezaguna baldin bada, ez ezaguna baldin bada, ez, baina bai egiten duzu horrelako, memorian erregistratu egiten duzu, eta abestia ezaguna baldin bada, memoria erabiltzen duzu letra gogoratzeko, abestiaren egitura gogoratzeko, edo abestiak gogoratzen dizun momentu batera bidaiatzeko. Hori da, hori guztia. Eta baita ere, emozion eta empatiaren zonak aktibatzen dira. Ze guztia bateratuta dago azkenean. Esan dezagun, neuronek bide oso luze egiten dutela da oso azkarra eta garun osotik. Orduan, normala da musikak hainbeste sorraraztea gure barnean, eta hain garrantzitsua izatea gure bizitzan. Azkenean, ez dakit gogoratzen zaretan, baina aurreko urtean genuen olako azterketa bat, zertarako erabiltzen dugu musika. Eta gauza pila bat ateazian.